Ego Euskal Herrian zer gertatzen den, hainbat ikastoletan daudenek aspalditik egin dutela lana, guztia prestatzeko ikustagun. Ikastolen ikasturte berrian nolakoa izan den lehenengo egun honetan. Txandaka, mailakatuta eta kontzientziatuta heldu dira ikasleak ikastolara ere. Ordutegi desberdinak jarri dizkigu, nahi degulako pare bat egunetan ikaslek ere ikastea nondik etorri behar duten, nun jarri behar duten, da ikusi dezuen moduan, kalentura hartu zaie, barrura jongo die. Ikastolen elkartearen arabera egun pozgarria da gaurkoa, ikasgelak betetzen hasi dira eta ahalik eta normaltasun handienarekin ekin diote lehenengo egunari. Protokoloak eskatzen digun guztia, markatu dugu, martxan jarri dugu, ikasten jun beharko dugu, udaletxek ere laguntzen digu, hainbat antolaketan. Irakasle eta langile guztien osasuna bermatzea dute helburu, Eusko Jaurlaritzari hezkuntza sistema osoarekiko erantzukizunak hartzeko eskatu diote. Liburutegia, musika gela, bihurtu behar izan ditugu gela. Hala ere ez daukagu behar beste tokia, nahiko genuke distantzia mantendu ahal izateko. Baliabide gehiago behar dira. Besteak beste, jangelako zerbitzuan, garraioan, COVID-19 arduraduna ezartzerakoan edota garbitasun neurriak areagotu behar direnean, baliabideak eskatzen dituzte. Egoera honek, kezka sortu baitu ikastoletan. Gozalako goratu behar dizut. Jatagoeneko zuen mezuak heltzen hasi dira, WhatsAppera, bidali, 10:08 minutu dira, zuzenean gaude. Honetaz ere zuen iritzia eman dezakezu edo, zuen ikasturtearen lehen egun honetan nola moldatu zareten, arazoren bat baldin badaukazu seme-alabekin, hor daukazu 6-sortzi-60-50-6. Bidali, segapotu hartu, bidali idatzi, eta jazta. Orain bat egingo dugu Koldo Teiliturekin, ikastolen elkarteko lehendakariarekin. Koldo, Gabon. Gabon, bai. Lehenengo titularra, lehenengo egun honetan, zer izan da, edo zein da zuen sentsazioa, nola joan da? Bueno, niri iritsi zaidan eta ikusi ahal izan dudana da ikastoletan ilusio handiz hasi dela ikasturtea, ez da? Presentzialtasuna berreskuratu behar genuen, gure ikasleekin egon, beraiei entzun, nola bizi izan dute konfinamentua, nola bizitzen ari dira pandemia. Hau da, ikasleen adimen emozionala landu eta horretan aritu gara lehenengo egunetan. Egia da lehenengo eguna errezena da, oraindik ere ez direlako nabarmentzen egon daitezken gabeziak, ez da? Orduan, lehenengo eguna ilusioz eta emozio handiko eguna izan da, eta hemendik aurrera, orain esan duzuen bezala, beste eztabaida batzutarako tokia izango da. Zer da orain ikastolen elkarteko lehendakariak duen kezkarik handiena? Etor daitekenaren inguruan, Koldo? Zeren zuk aipatu duzu, bale? Hemendik aurrera ea zer gertatzen den, baina zuretzat kezkarik handiena momentu honetan zein da? Zaila da adieraztea, dinote arlo instituzionala argi dago Jaurlaritzarekin adostu behar dugula, ez da? Eusko Jaurlaritzak esan zigun baliabide gehigarriak izango genituela, baina ez zuen konpromisorik hartu, ez zuen zehaztu ez noiz, zenbat, zein irizpideen arabera jasoko genituen. Orduan, guretzat trikimailu bat izan zen denbora irabazteko, begia da sailburu berria daukagula, eta berarekin ezinbestean hau landu beharko dugu eta aldarrikapen horrekin oraindik ere jarraitzen dugu. Egia dana da, prest egon garela erantzuteko, nik uste dute egun hau eta gaur ikusi dena horrei erantzuten dio, baina eraginkortasunez nahi dugu erantzun dagoen egoerari eta horretarako ezinbestekoa dira baliabide gehigarriak. Beraz, ezin dugu jarraitu jakin barik, zenbatekoa izango da laguntza, noiz etorriko dan, zein irizpideen arabera, hori argitu behar dugu lehen bailen. Nere ustez, beste guztia, gure planean aurre ikusita zegoen, eta erantzun duin eta polit bat emoten ari gara. Beraz, momentu honetan guretzat garrantzitsuena da hau argitzea. Ez duguna nahi da, hemendik aste betera, gaur gure iparraldeko ikastolek emon duten prentzaurreko bardin bat emotea. Espero dezagun hori ez gertatzea. Jokin Bildarratz izango da sailburu berria, zuk aipatu duzu, gobernu berria izango dugulako, bihartik aurrera ja dagoeneko sailburua izango da. Ez dakit ja, Koldo, Jokin Bildarratzekin lehen kontaktua edo behintzat lehen zita markatzeko aukerarik izan ote duzuen edo bihar arte itxaron behar izango duzuen?
respetuz jokatuz bihar arte itzarongo dugu, egia esan da Jokin orain dela denbora ezagutzen dugu, eta bueno, itxi dezagun bere lehenengo eguna bere maila edo bere hori antolatzeko, baina berak badaki gurekin zita bat pendiente duela, eta bueno, ez dakinik, aste azkenean edo hasiko gara barkatu, berarekin harremanatan ipintzen esan dakoa. Bueno, guzti hori argitu behar da, eta gure ustez, bueno, espero dezagun jarrera positibo batean etortzea, eta bueno, hau guztia bideratzea, ezta? Hala espero dugu, Koldo. Eskerrik asko gurera etortzagatik, eutsi goiari. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik